ez dut uste nolabaiteko alako isla automatikoa danik. Arrazakeria gure gizartean badago, eta espektakuloetan, alako kirol espektakulo batetan, bereziki azaleraziko litzaten. Gu ez gera espektakulo hortan saltzen den modukoak gizarte modura, ez? Nik uste hortik egongo da ere esplikatuko lukenik, katarsi momentuak dirala. Eta nik ezagun, eta baditut hainbat lagun, kirola alako espektakulotarakun, eta beraien izaera ere eraldatzen dana, ez? Baina nik uste, hain justu ere, harinkeria hortan ere azaltzen garela, zen nolakoa garen gero. Nik uste oinarri psikologiko handiare izan baduela, ez? Psikologia sozial begirada batetik, talde giro hortan, nolabait, anonimotasun horretatik kapaz garen edo alako astakeriak esateko, ez? Da islada, baina bada nolabait, gure gizartean akaso azalarazten ez ditugun portaerak azalarazteko espazioa. Ez bai da futbolean orokorrean, baina bai gizonezko futbol profesionalean hori modu nabarmen batean ematen dela, ez? Azken batean bertan ere interes gehiago badaude, ekonomikoak, lehia gehiago, eta nik uste ere badagoela alako kultura bat bertan jasoan onartzen den alako irainak eta alako komentarioak eta alako agresibidadea espektakuloaren parte dira. Betiko erantzun komodina alegia hezkuntzatik, txiki-txikitandik ikusaraztea gure aurretan irabei, kirol espektakulo batera joatea edo beraien partidatan alako portaerak ez dira launargarriak. Eta gero noski, orain nik uste horrengo kasu honetan, Viniciusen kasuan berezik interesgarria dena, da ea zenola eragiten duten erakunde ezberdinek, ez? Federazioak, ligak, taldeak berauek, aukera partazan partida hori gelditzeko, ze legeek eta protokoloek albidetzen dute. Egia da nork egiten du hori alako egoera batetan, ez da, kaso, arriskutsua ere izatera iritsi litek, alako gertakari masibo bat gelditzea, baina horreka horietan ikustu eta horrekoan bai galdu dela aukera bat,